Bideo honetan jada sortua dagoen ikasgela batean ikasleak nola matrikulatu erakutsiko dugu. Lehenbiziko modua gonbidapenak bidalita izanen da. Irakaslea jendea erlaitzera etorri, ikasleak atalean gonbidatu ikasleak aukeran klik egin, eta bi modu dauzka. Hemen agertzen zaion URL edo esteka kopiatu eta emailez adibidez bidali, edo ikasleen helbideak hemen zuzenean idatzi. Gonbidatun klik egin eta gonbidapenak bidali eginen zaizkie. Onartzen ez dituzten bitartean, hizki kolore itzali honetan agertuko dira ikasleak eta gonbidatua testua parentesi artean. Ikaslearen kontuan gaude orain. Ikusten dugunez, email bat jaso du eta ireki ezkero ikasgelarako gonbidapena hemen dauka. Sartun klikatuko balu, onartzen ariko litzateke. Era berean, ikaslearen Classroomen ere ikasgela hori agertzen da eta gonbidapena baztertu egin dezake edo sartu egin daiteke. Sartun klikatu ezkero, matrikulatua egonen da. Eta hau izanen da bere ikuspegia. Ikasleak matrikulatzeko bigarren modu bat ere badago. Suposa dezagun ikasgela hau oraindik ikaslerik gabe dagoela. Korrontea atalera etorri eta hemen kode bat erakusten da. Bistaratun klik eginda handiagoan erakutsiko zaiguna. Hau da modurik segurazki zuzen eta egokiena irakasleak bere pantaila erakus badezake edo ikasleekin ikasgela batean aurrez aurre dagoen egoeretarako. Kasu honetan, ikasleak egin beharrekoa, gehi ikurrera etorri, bertan klik egin eta sartu ikasgelan aukeratuko du. Eta hemen ikasgelaren kodea koadroan lehen erakutsi zaion kodea idatziko du. Eta sartun klik egin. Honenbestez, ikaslea matrikulatua egonen da. Jendea atalean ikaskide nor dituen ikus dezake eta baita irakasleak zeintzuk diren ere. Baina ikaskideekin ezin du inolako elkarreraginik izan. Ikasleak sartu edo matrikulatu ahala, irakasleak jendea erlaitz hontan nortzuk sartu diren ikusiko du. Horrez gain badu ikasle guztiekin edo hautatutako bakarren batekin elkarreragin batzuk izateko aukera. Ekintzaken klikatuz, bidali mezu elektroniko bat egin dezake, ikaslea kendu edo matrikulazioa desgaitu, edo ikasleari iruzkinak eta argitalpenak egiteko aukera desaktibatu. Azkenik eta irakasle bezala, gure ikasle guztiak barruan ditugula ziurtatu dugunean, oso interesgarria izanen da ezarpenetara etorri, orokorreak atalean bilatu eta gonbidapen kodeak desgaitu. Modu horretan, ezin izango zaigu ikasle berririk sartu. Are gutxiago gure ikasgelakoa ez den edo nahi ez dugun ikaslerik. Korrontea edo panel nagusira etorrita ikusiko dugu ikasgelaren kodea jada desgaitua dagoela eta ez dela erakusten. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.